Arratsalde ondan hori eta eskerrik asko, naiz eta berandu hasi garen, arratsaldeko txanpa honetan ere gogotsu etortzeagatik. Eta espero galdera asko egingo dituzuela baita ere. Hemen eserita gaude mai inguruari hasiera emateko, alde batetik Hasiera Mondo, AEKako kidea, Aizpea Brisketa, kontseilutik, eta Arrateiaro Euskaltzaleen topagunetik. Mai inguruaren estruktura salduko dizuet apur bat, ikus dezagun dinamika zein izango dan, ordubeteko mai ingurua izango da, lehenengo hartuko dituzte bakoitzak, hartuko ditu 5 minutu, 5-6 minutu, azaltzeko euren egitasmoa, baina azaldu beharrean modu generiko edo orokor batean egingo dutena izango da, hartzaileari begira edo hartzailearen ikuspuntutik, ezta? Hartzailearen ikuspuntutik, bakoitzak oso serio daude, oso orduri dauzelako. Bueno, bakoitzaren ikuspuntutik azalduko dute egitasmoa. Orduan, gero, horren ondoren, kokatuta gaudela eta testuinguru baten barne gaudela, galderak egingo ditugu eta hasiko gara mai inguruarekin. Baina, goizean zehar, baitzegin diren gauzetatik seguru asko ere tiratuko dutenez, pentsatu dugu igual amaiera aldera, hausnarketak eta galderak egiteko tartea izango dela, baina hala ere beraiek hitz egiten ari diren bitartean zuek ere zerbait esateko gogoa baldin badaukazue, badaukagula tartea hartu eman hori egin ahal izateko. Beraz, hau guztia azalduta, eskatuko dizuet, esan bezala, bakoitzak azaldu bezala 5 minutu horietan, 5-6 minutu horietan egitasmoa, eta lehena Arrateiaro Euskaraldia azaltzen. Martxan dago? Bale, pasan da. Bueno, Euskaraldiaren diskursoa eta sede taldeak eta hori kontatu aurretik badakizue herrietatik sortutako dinamika bat dela hau, hainbat izen eduki dituena, eta diskursoa garatzen joan dela esan genezake, eta gaur kontatuko dudana da, herrietatik datorrena gehi guk nola interpretatu eta moldatu dugun aurtengo Euskaraldira begira. Ariketa praktiko kolektibo bat dela esango dugu Euskaraldia behin da berriz, ez da kanpaina bat, eta herritarren gana ere hala zabaluneko genuke. Euskararen erabilerarentzat ingurune eroso, sozial, eroso abegikorrak eta naturalak sortzea da helburu nagusia, eta horretarako herritarrak aktibatu nahi ditugu beraien hizkuntza ohiturak aldatzeko eta euskararen erabilera areagotzeko. Pertsonen egunerokoan eragin nahi dugu eta horregatik ez goaz espazio berriak sortzera, baizik eta gaur egun daudenaetan eragitera. Izenari dagokionez, igual ohar bat entzun izan duzu Euskaraldia, Euskarak 365 egun, 11 egun euskaraz. Bueno, gu planteatzen dugu moduan behintzat Euskarak 365 egun, lan hildo bat da, epe luzeko lan hildoa, 365 egunetan euskaraz bizitzea helburu daukana, baina Euskaraldia da lan hildo horretan kokatzen den urteroko ekimena. Eta 2018ko ekimen horren azpileloa edo 11 egun euskaraz izango da. Abia puntua eta herritarren gana goazena, nondik abiatzen garen edo zein dan gure oinarria, ez duguna hala azalduko behar bada, baina lehena da ezagutzak aukera ematen duela erabileran urrats handiak emateko, badaukagula margena eta orduan segurtasuna sentitzen dugula egitera goazen horrek eduki dezakeela ibilbide bat. Bestea da aldeko jarrera, euskararekiko aldeko jarrera dagoela gizartean, eta hirugarren bada erantzukizun partekatuan ari garela lanean, bai euskalgintza soziala eta instituzionalaren artean, bai bestelako eragileekin, eta baita norbanakoen eta entitateen artean ere, bi hankabietan oinarritu nahi dugu. Sede taldeak, euskaltzale aktiboak ditugu lehenik, eta behar bada kronograman ere lehenik horiek udaberrian aktibatu nahiko genituzke Euskaraldiaren bueltan batzukari ira jadanik, eta horiekin gertutasunetik aritu nahi dugu, lan hildoaren baitan konkatu nahi dugu beraikiko diskursoa, epe luzera begira lanean ari garela adierazi, eta momentuz 11 egun hauetara begira lanean jarri nahi ditugu. Baina argi luzeekin jokatuta eta nolabait azalduta beraien ez eta euskaltzale aktibo izan jarreraz eta beraien praktika hori ere eraldatzailea dela eta hortik eragin daitekela. Bigarren sede taldea eta Euskaraldiko nagusia izango da komunikazioari dagokionez,
dira euskara jakin edo ulertu bai, baina erabiltzen ez duten euskaldun herritar guzti horiek. Hor, iruditzen zaigu orain arte batzuk aktibatuta badaudela, baina eragiteko eremua asko handitu dezakegula eta kanpoko geruza horrengana heldu nahiko genuke. Eta horrekin batera ulermenaren balioa adierazi nahi dugu, ez? Euskara ulertzen duten horiek ere beraien inguruan laguntzeko eta babes hori emateko asko egin dezaketela. Hirugarrena, euskara ulertzeko gaitasunik ez duten herritar euskaltzaleak. Ekimenaren berri emango diogu, ez dira parte hartzaile izango, baina gure praktika honen bidez bizibilizatu nahi ditugu euskaraz bizi nahi duten kide horiek eta hauengan eragin nahi dugu bizibilizazio horren bidez. Eta badaude beste bizede talde barruko lanean geratuko direnak, bata da herrietako euskalgintzako eragileak aleginean ari baikara Lasarten eta beste hainbat lekutan egin duten bezala elkarlanean aritu daitezen herrian euskaraldia antolatzen eta beste jarduera batzuk gauzatzen ere eta ari gara alegina egiten, jakinda kasu guztietan abia puntua ez dela oso erraza eta azkena euskararekiko ardura daukaten entitateak aktibatu nahi ditugu babes neurriak arditzaten, praktika sozial horiek posible izan daitezen, ardura bat ere badaukatelako, zan bezala erantzukizun partekatutik. Diskursoan edo kontaketan ari garenean kontua ez da jendeari euskaraz gehiago egin dezala eskatzea, baizik eta gu hartara goazela adieraztea. Ez dugu baimenik eskatuko, nik euskaraz egingo dut 11 egun hauetan zurekin, pizkat kontaketatik zer egitera goazen azaltzea aurreikusten dugu, baina inolako baimenik edo kontatu eskatu gabe ez. Eta ariketa kolektibo bat egitera goazela adierazi nahiko genuke. Lehen Belen Urangak aipatu du mikrodiskursoen garrantzia, ez dagoela sede talde bakar bat, eta orduan ez dagoela euskaraz aritzeko arrazoi bakar bat, eta nahiko genuke gure kontaketan herritarrengana heltzea pertsonen gandik, ezain beste entitateen gandik, eta egia da orain arteko aurkezpenetan entitateak erakundeak egon garela, baina aurrera begira aurreikusten dugu euskaltzale sare bat edukitzea nolabait euskaraldiko enbasadore izango dena, eta bakoitzak bere diskurso propioa edukiko du, gainontzeko herritarrei, lagunei, zenidei, auzokidei kontatzeko, hau zergatik egitera dazen, eta zergatik aritu nahi duten euskaraz beraien egunerokoan. Eta azkenik euskaraldiaren emaitza ez dugu zenbaki handietan neurtu nahi, baizik eta ze aldaketa mota lortzen ditugun pertsona bakoitzaren esparru personalean. Kalitate, kualitatiboa da gehien bat adierazi nahi duguna. Zakit, denbora zela nabilen? No? Josuz? Bale. Eta horrekin lotuta, ez dut dana ekarriko, baina Peio Jauregik Lasarteko ikerketako liburuan argitaratu ditu uste teorikoak, aktibazio ekimen hauen uste teorikoak, eta oso interesgarria da, bizpahiru horri dira irakurtzeko, oso gomendagarria, baina tartean badaude batzuk, kontaketara goazenean, diskursoan egongo direnak. Bat, eta talde urratzaile baten eta talde babesle baten beharra dagoela, kasu honetan hau biziek emango dute aldaketa arrakala hori sortzeko pausua eta belarri prestek egingo dute babes hori eta biak beharrezkoak direla kontatzea. Ulermenaren balio askatzaileak kidetako batek biek ulertzen duten kasuan nahikoa da kidetako batek hala nahi badu euskaraz egiteko, eta besteak nahi duen bezala egingo du, baina horrek ja aukera ematen digu bikoizketa hori egiteko. Mintzamenaren balio gauzatzailea, ulermena ez da nahikoa kidetako batek hitz egiten ez badu. Eta ohiko harremanetako hizkuntza ohituretan eragin nahi izatea dela sedea, iruditzen zaigulako aldaketarako hor dagoela lanketa handiena. Eskerrik asko Arrate, orain Asier Amundoren txanda da, korrikaren inguruan hitz egingo diguzu, ezta? Bai, korrika ez dakit entzuten da. Bai. Korrikari euskararen aldeko diskursak eta konpromisoa josteko makina deitzen diogu. Zergatik deitzen diogun horrela, korrika badelako lasterka, galafan edo karraka ibiltea baino gehiago.
Bai, entzuten da? Bai, bale. Zergatik dinogun korrika hori baino gehiago dela, korrikak 38 urtetan hainbat eta hainbat mezu eta diskurtso garatu dituelako, bai? 38 urtetan korrika esatea, euskararen alde egotea esatea da. Korrika esatea, euskararen alde egiten den ekimenik handiena aipatzea da. Korrika orain dela 38 sortu zenean, eta zoritzarrez oraindik ere, tesitura berean gaude, bai? Euskaldunek euskaraz bizitzeko dugun nahi adierazteko ekimena da, eta behar ere adierazten dugu korrika aipatzen dugunean. Korrika esatea lurraldetasuna da. Korrikak azkenean ibilbidearen zehar josten duelako Euskal Herriko luze zabalera, kilometro, gauta egun, herririk herri. Korrika esatea elkartasuna esatea da bai. Korrikaren lekukoa eskuz esku pasatzen den momentuan, azken batean, elkartasun keinu badagoelako hartu, eman, eta balioztatzen dugulako azken batean korrikaterako da leku batetik eta helduko dela beste leku batera. Korrika esatea elkarlana be bada, auzolana be bada. Korrika batzortan parte hartzen duen jende guztia, erakunde ezberdinekin ematen den elkarlana, instituzioekin, korrika kulturala sortzeko ditugun kulturgileak, artistak, korrikaren inguruan unidade didaktikoa egiten dugunean ikastolen federazioarekin batera partekatzen dugu unidade didaktiko hori ikastetzetan eta hainbat lekutan, bai? Orduan, korrikak berak, hitzak, korrika, lasterka, galafan, karraka hori baino gehiago bihurtu zaigu Euskal Herri honetan, eta korrikak 38 urtetan diskurtso ezberdinak landu ditu. Egia da bai, hasi ginenetik bat korrika, bi korrika lehenengo diskurtso horretatik gaur egun landu dugun azken mesura batzuk horretara garapena oso handia dela, bai? Baina eduki behar duguna kontutan be bada, helburua bere horretan mantentzen dugula. Euskararen lurralde osoan, Euskal Herrian euskaraz bizi ahal izatea eta horretarako euskara ahalik eta gehien hedatzea da dugun helburua, eta oraindik ere ez duguna lortu. Ahalik eta hiztun gehien izan ditzagun eta ahalik eta esparru gehienetan erabili ahal izatea gure euskara. Diskurtso aldatu da. Esan dugu, bat korrika, bi korrika, zuk ere esan bai euskarari, mundu bat euskarara bildu, batzuk, evoluzio bat eman da horretan guztian, baina sakonean oraindik ere funtzean dagoena gauza bera da. Euskaraz bizi nahi duen herri bat garela, eta euskaraz bizi nahi duen herri horrek 2 urterik behin egiten du aldarria herririk herri eta kalez kale. Ez ditugu errepasatuko korrikako 20 mezuak, ze bestela 5 barik edo 5 minutu barik, 50 minutu barko genituzke, bai, baina bai igual zertzela da batzu jarri behintzat gutxienez azkenengo 3 korrikatakoak. 18. korrikan eman euskara elkarri izaten genuen, bai? Dakienak ez dakinari irakatzi, ulertzen duenak dakinari erabiltzeko aukera eman, bai? Orduan ikusten dugu hor beti ere badagoela interakzio bat dakina eta ez dakinaren artean. Bilatzen duguna da konplizitatea, bilatzen duguna da euskarara alik eta jende gehien hurbiltzea. Horretarako euskaltegietan egiten dugun lana aeka garen neurrian eta balioztatzen dugu gero euskaldunak ateratzeko eta alik eta jende gehien euskaraz hitz egin ahal izateko. Eta argi daukagu be bai, euskara hizkuntza bera badela kohesiorako tresna bat. Euskaldun esan genuen 9. korrika horretan, gehiago bilatu genuen igual euskaldunon aktibazioa, bai? Ahalduntze hori eman zedin eta, izan gintezken sujeto aktiboak euskararen egoeran eta euskararen bultzatze horretan. Ahaldundu gintezen esaten genuen, ahaldundu konturatu ere euskalgintzaren egoera zein zan, batu ditzagun indarrak eta egin dezagun aurrera, hori zeda aipatzen genuena. Eta gero 2. korrikan batzuk aipatzen genuen, barriro be interakzio horretan sartzen ginen. Bat neunaz, euskara dakiena, zeuk edo zuk, zuzara, euskara ez dakien hori, eta bilatzen genuena zen hori, interakzioa, jendea euskarara hurbiltzea, eta gure nahia bazan, eta bada oraindik ere euskara aukera berdintasunean bizitzea, eremu guztietan herritar guztiok euskara erabili ahal izatea, eta justizia sozial kontua ere bada euskara erabili ahal izatea, eta euskara guztion eskutan eta guztion aukeran izatea. Orduan, mezuak horiek labur izan da, eta elkarlanaren hitza aipatuta, korrikak bilatzen duena da, ahalik eta interakziorik handiena dauden eragile guztien artean, bai, herri ekimenaren artean, instituzioa, eragile soziopolitikoak, eragile sindikalak, eragile industria eragileak, bai. Orduan, gure nahia beti da korrika ahalik eta zabalen egitea, ahalik eta interakzio gehien lortzea, elkarlanean aritzea, eta pentsatzen dugu, korrikak ere bere aletxoak joan dela usten azkenengo 38 urte hauetan, ez? Aipatzen genuen hori, posgarria da, Euskaraldia bezalako ekimen bat ere edatzea Euskal Herri osora, azken batean, aktibazioa ere ematen dalako. Guk
Euskaldun esaten genuen horretan, aktibazio hori eman da leku batzutan, Lasarten, Egian eta eman da aktibazio bat, Euskararen inguruko mezuak eta alduntze hori eman da toki jakin horietan, eta zelan esan, azken batean bilatu behar duguna da Euskara erdira ekartzea, Euskara plazara ekartzea, Lore Agirrek esan zigun moduan, 19. korrika amaitu zenean, eta argi dugu bebai, hemen aurrera egingo badugu, eragile guztiok, eragile soziopolitikoak, eragile herri ekimena, eragile sindikala, eta guztien artean egingo dugu aurrera, eta azken batean elkarlana, auzolana, eta indar metaketa kolektibo bat izan behar duela horren ondorio. Listo. 5 minutu baino gutxiago. Zabiltzate formal. Bueno, Aizpea abrizketaren txanda da, Donostiako protokoloa hitz egingo digu. Akumulatzen baldin baditugu, gian pasatu zaitezke pare bat minutu. Ez dakit, ez dut. Entzuten da, bai. Ez dut kalkulatu. Egia esan, nik... Bai. Horrela jarri barko naiz hitz egiteko? Horrela. Horro beto, bai, hemen. Horrela, bai, ez nez gerturatu beharri. Hizkuntza eskubideen protokoloa aspektu diskurtsibotik azaltzea eskatu zaigu. Gaur goizean Belenek egin du, bizka bat diskurso mota ezberdinen errepasotxo bat, eta horrek laguntzen dit, bizka bat hemengo sarrera egiten. Hau da, badago hizkuntza eskubideen inguruan diskurso mota bat lantzeko aukera eta beharra. Hizkuntza eskubideen protokoloa zer da? Ez nahi sartuko detailetan, ez nahi sartuko zer den edo zer izan den prozesu guztia azaltzen, ez dut bate hori azalduko, baizik eta ze elementu suposatzen duen bere atzean, ez zer dauka bere atzean. Osea, ez dago Europan eta Euskal Herrian ere hizkuntza politiken eremuan horrenbesteko adostasunik lortu duen dokumento pragmatikorik. Hau da, ez da adierazpen bat, intentzioen adierazpen bat, baizik eta dokumento oso zehatz bat eta adostasun zabal bat lortzen duena bere horretan, ez? Hartzailea nor dugu, hartzailea gizarte eragilea, egoera gutxituan dagoen hizkuntzen alde lan egiten duena, baina hartzailea ere haratogoko eragilea ere izan daiteke. Ez soilik hizkuntzaren eremuan lan egiten duena, baina izan daiteke ere bai, eskubideen alorrean eta ongizate sozialean ere lan egiten duen eragilea. Azkenik beste hartzaile bat dauka, da hizkuntza eskubidea bermatzeko neurriak jarri behar dituen erakundea. Horan, badaude sujeto ezberdinak eta protokoloak erantzuten dio bi eremuri, ez? Zergaitik erabaki genuen dokumentoa egitea eta zergaitik deitu genuen hizkuntza eskubidea bermatzeko protokoloa. Da saiatuko naiz 3 elementu horiek hizkuntza eskubideak bermatzeko eta protokoloa definitzen eta horien atzean zer dagoen azaltzen. Beraz, ez da anodinoa, hau da, eztabaida luze baten ondorioz erabakitzen da termino horiek erabiltzea, ez? Hizkuntza eskubideak esaten dugunean, hiztunen eskubideetaz ari gara, herritarraz ari gara, eta elementu garrantzitsua bilakatzen da herritarra. Lehen aipatu dugu, goizan aipatu du, Belenek berak ere aipatu du, nola pertsonengan eragiten duen, ez, azkenean eskubideak, sujeto bat eskatzen duelako. Adierazi nahi den mezua da, gizarte berri bat eraiki nahi badugu, protokoloaren sarreran aipatzen dira balio batzuk garraiatzen dituela, hizkuntza eskubide horiek ariketa egiterakoan, elkarbizitzari, bakeari eta aniztasunari ekarpen bat egin nahi zaiola, gero nahi baduzue galderen tartean sakonduko dugu balio horietan. Eta mezu nagusia da gizarte berri bat eraiki nahi badugu balio horietan izango dela. Balio horiek lortzeko bidea eskubideen parametrotatik eman beharko dela. Hemengo dokumentoan gutxiengoa edo minoria desagertu egiten da. Eta eskubideen parametrotan kokatzen gara. Hizkuntza eskubideen parametroak
bermatzeko hemen ez gaude babesten edo sustatzen edo laguntzen, eskubideetaz ari garenean derrigorrez eskubideak bermatzearen kontrakoa urratzea litzateke, ez? Ez laguntzeak ez du ondororik ekartzen. Baina eskubideak ez bermatzeak urraketa bat ekartzen du. Orduan horrek erantzukizun bat ere eskatzen du. Eskubideak gauzatu alizateko mekanismo bat jarri behar da martxan. Efektiboak izan daitezen. Horren atzean, horregaitik termino horren erabilera, ez? Horrek interpelatu egiten baitu. Eta mekanismorik ez badago, bermatzen ez badira eskubideak homilia bat bilakatzen dira. Eta orduan, definitzeko eskubideak beharrezkoa duzu bermea jartzea. Eta azkenik protokoloak erantzuten dio, hau da, protokoloa da ituntzeatz bati lotua zaio, baina normalean protokoloa estatuek egiten duten dokumento mota bat da, neurri zehatz batzuk markatzeko beraiek adostutako itun baten inguruan. Oraingoan, lehen esan dizuedan bezala, aktorea gizarte eragilea da, eta gizarte eragilea berreskuratzen du eta bere egiten du bera delako eskubide horien sujeto, berak bere egiten du tresna bat eta ahalduntze ariketa bat egiten du. Eta horrek ematen dio bere aldarrikapenari balio politiko bat edo eszenatoki berri batera sartzeko aukera. Ondorioan, dokumentu honen atzean dauden ardatzak, hizkuntz eskubideak bermatzeko eta protokoloa elementu indartsuak bilakatzen dira eta diskurtso berri baterako edo eszenatoki futbol zelai berri baterako lurzolua edo jartzen du. Baina horretarako importantea da horren inguruan eraikiko den diskurtso sendo bat eraikitzea, hau da, futbol zelai berri batera jokatzera joten bazara ere behar duzu horretarako uniforme edo jantzi ere egokia, ez? Orduan, erronka da nola egin balore horiek indartzeko, nola egin kokatzeko horretan, eta gaur goizean aipatu diren hainbat elementu lagungarriak izan daitezke, aurkitzen dira kontzientzia hartze horretan, diskurtsoa zertarako egiten den, kontzientzietan eragiteko, sormena sortzeko eta diskursoak berritzeko, garena berritzeko, eta elementu bat oso interesgarria ditutzen den gaur goizean, norrizatearen ariketa hori egin ahal izateko ere. Horra, irekian uzten dut, botatzen dut, eta gero zer datorren. Bai, orain ez dirudi inor erantzuteko gogoa daukanik. Bueno, zuek espero erantzuteko gogoa izango duzuela, oin galdera bana luzatuko dizuegulako. Asier, zurekin hasiko gara. Esan dozu, ez dozula egingo korrikak 20 edizioetan jarraitu dituen leloen errepasoa edo, baina bai, eskatu nahi dizugu mesedez, ea posible den korrikak 20 urte hauetan diskurtsiboki, 20 urteetan ez, 20 edizio hauetan diskurtsiboki izan duen aldaketa edo bilakaera hori asaltzea. Bai, diskurtsiboki nik ez dut uste aldaketan direk izan duenik, zan nahi dut, 38 urte pasatu dira, horien dela 38 urteko gizartea eta gore egungo gizartea ezen gauza bera, baina nik uste dut hor, AEKak eta korrikaik beti izan dutela koherentzia bat, ez? Azken batean, luzatu diogu mezua euskal jendarteari, euskal gizarteari, euskaraz hitz egin dezan, euskaraz egin dezan, erabil dezan, aktibazioa bilatu dugu, eta aldi berean bilatu izan dugu bai, euskara ez dakien pertsona hori, euskara erabiltzea, euskara ez dakien horrek euskaltegietara joatea eta euskaltegietan matrikula egitea, beti izan ditugu bizede talde horiek, ez? Dakitenak aktiba daitezela eta ez dakitenak ikas dezatela, bai? Sasoian ere bakzaten genuen euskaraz eta kito, bai, euskaraz eta kito, ados egon gaitezke eta orduko hartako mezua hori izan ziteken momentu baten, baina hor bilakaeran ere konturatu egin gara, azken batean badagoela beste gizartaren beste segmento bat, euskara ez dakiena, hori ezin diogu esan euskaraz eta kito, hori esan behar diguna lehenengo eta behin da, euskara ikas ezazu, eta gero, gaur egun aukeren kontua ere badago ez, baina azken batean bilatzen duguna da alik eta
alik eta jende gehien euskaraz mintzatzea, alik eta jende gehien euskaraz bizitzea, eta alik eta jende gehien euskaraz bere arlo naturaletan eta bere lan arloan eta bere arlo guztietan euskaraz egitea. Nik uste dut konstante bat izan dela, azkenengo 18 korrika guztietan beti sede talde horiek egon direla, eta nik uste dut oso koherente izan dela eman den ibilbidea azkenengo 18 urtetan korrikari mezuei dagokienez. Egia da be azkenengo urtetan, igual mezu zuzenak erabili barik, hitz jolasak eta planteatu izan ditugula, eman euskara elkarri, euskara ematearena zerbait fizikoa ez da, euskaldun hitza asmatu genuen, euskalakari ikarri genuen ere 17. korrikan, hitz jolasan ere sartu gara, erakargarriago egiteko, eta igual hori esaldi luzeetatik aratago joateko eta bilatzeko ere jenderen konplizitate eta jendea hurbiltzea euskarara, beste modu baten, era divertidoago batean edo bestelako, era sumeago batean. Eskerrik asko. Arrate, zein da Euskaralditik 365 egunetara euskaraz hitz egitera pasatzeko planteatzen den ibilbidea? Bueno, ez dakit, ibilbide bat planteatzen da, mintzat abia puntu bat behar bada. Lehen Asierrek aipatu duenarekin lotuta ez, batematek esan du goizean diskurso asko egon daitezkela, baina danak norabide berean jartzea izan daiteke erronka edo heltzeko bidea. Euskaraldia da ariketa bat, lehen ere esan dugu, 11 egunetan inguruko lagun, zenide, ezagun, lankide, ikaskideekin hizkuntza ohiturak aldatzeko praktika bat da. Helburua da 12. egunean ere praktika horri eustea ahalik eta gehien, eta 12. bezala 13, 14, 15, 365 egunetara heldu arte. Orduan, ariketa batetik abiatzea izango da planteatzen duguna, eguneroko harremanetan egingo den ariketa bat, eta entitateen ardura eta babes neurriak ere bilatu nahi ditugu praktika horiek posible izan daitezen. Gaur egun oraindik badaudelako espazio asko euskaraz bizitzeko zailtasunak ditugunak. Eta orduan, biekin egin nahi dugu alde berean urratsa. Herritarrek erabaki hori hartu eta praktika egitea, baina praktika hori posible izateko neurri berriak martxan jartzea. Hori da, momentuz planteatzen duguna, ez daukagu korrikak daukan ibilbidea, aktibazio ekimenak duela 2 urte hasi ziren martxan, eta ikusiko nora heltzen garen. Baina bai, bi oinarri horien arteko oreka bat eta elkarrekin aurrera egitearena. Eskerrik asko, Aizpea, zure txanda. Beldurrakin edo. Zein da, zeintzuk dira diskurtsiboki, hizkuntza eskubideen ikuspegiak planteatzen dituen onurak, hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, hizkuntza politiketan eragin ahal izateko, zein da Euskal Herrian protokoloak planteatzen duen bidea? Nik, botako dutola, iruditzen zait, hizkuntza eskubideak ekar dezaketen elementu bat da, gizakiaren edo personaren askatasunan ekarpen bat egiten du, alde batetik. Eta gizarteari ere eskaintzen dio orube bat, zuk eskubideen inguruan lanketa egiten baduzu, eta eskubideak oinarri hartuta eraikitzen baldin baduzu, ekarpen bat egiten diozu elkar bizitzari, ekarpen bat egiten diozu bakean bizitzari, eta gatazkak gainditu ahal izateko eskubideetan oinarritzeko bide hori martxan jartzen baduzu, ez bakarrik euskararen alorrean, baina gertatzen da gizarteko aspektu guztietan, ez, esango nuke. Gatazka bati irtenbidea emateko bide eraginkorrena dela iruditzen zait. Eta egonkorrena izan daitekela, ez? Personari ematen diona da ere, nik uste dut persona egiten gaituen hori, hau da, kontzientzia duen gizakiak gara, eta bagaude ere gizarte batean eragiten dugu, edo eragiteko bokazioa dauka humanoak, ez dakit nola esango nuken, ez gara animaliak.
eta badugu hainbat kontzeptu, hainbat balore eta hainbat printzipio garraiatzen ditugunak, ez? Orduan, eskubideen parametroetan kokatzen duzunean hizkuntzaren gaia, ari zera ere, politikoki kokatzen ari zara ere esparru batean eta zure eremua babesten ari zara ere, bai, ez? Zu izateko zarena. Eta horregaitik asko interpelatuna goizean Idurrek aipatu duenez, ariketa hori falta zaigula batzuetan. Norri izatearen ariketa hori, ez? Belenek aipatu du fokoa zabaldu egiten dela. Orduan, nik uste dut eskubideena momentu batean badaude elementu asko garatu daitezkenak hizkuntza babesteko, edo zer babesteko, ingurumena, edo emakumea, edo babesteko, baina momentu batean toleratu egiten zaizun hori, ohartzen zara toleratu egiten zaizula. Ez dela eskubide bat aitortu egiten zaizuna, baizik eta tolerantzia maila baten bazaudela, eta zuk eskubide horien kontzientzia hartzen duzunean, toleratua izatetik eskubideen sujetu izatera pasa zaitezke. Orduan, norberaren autuetan kokatzen da, eta uste dut Idurrek ere aipatu du, ez, gure bizitzan autuetan kokatzen gara, autua egiteko sujetoak bagara, ez gara objektuak, eta sujeto izaera hori horren kontzientzia hartuzkero, derrigorrez eskubideen sujeto bazara eta derrigorrez eskubide horiek efektibo egiteko mekanismoak jarri behar dituzu. Bigarren galderari erantzuteko, esan didazu nola ikarituko dugun protokolo Euskal Herrian, ez? Protokoloa da dokumento bat, baliagarria izan nahi duena hizkuntza komunitateentzat non beraien hizkuntza egoera gutxituan daukaten. Ez gutxiengoan dauden, baizik eta gutxitua daukaten, horrek dakarren kargarekin, ez? Protokolo honek dauzka bi erpin, esan dezakegu, alde batetik egilea, gizarte eragilea da, gizarte eragiletik abiatzen da, terrenoan dagoenetik, hemen gauden gizarte eragile askok ekarpenak egin dizkioguni eta gure egin dugu, ibilbidea guk markatzen dugu, gizarte eragileok markatzen dute beraien behar eta beraien bizipenetatik abiatuz, baina interpelatu egiten du ere bai gizartean ardura daukan erakundeak. Horren ardura daukan erakundeak. Guk ez daukagu boterea horren egikaritzeko, baina badaukagu eskubidea edo badaukagu izaera horren aldarrikatzeko. Bi aukera ematen ditu, eta uste dut ere elkarlanerako ere aukera handiak ematen dituela, ez? Baldin eta borondatea baldin badago, horren aurre egiteko. Orduan, konkretuki, Euskal Herriari dagokionez, ariketa da, ekartzea dauden neurriak biltzen diren neurri konkretu horiek hizkuntza eskubideak bermatu daitezen, eta neurri horiek gauzatu alizateko ze bide egin beharko litzatekeen, ez? Proposatzea. Eta gizarte eragile guztiok, hau da, bizi ditugun oztopoetatik nola uste dugun guk bide hori gainditu daiteken, ez? Egiten ditugu hainbat proba eta oso adierazgarria da topaldiarekin egiten ari garena edo korrikanekin edo hainbat ekimenekin egiten ditugun saiakera guztiak. Hoi guztiak dira bide bat ere momentu batean euskarak bere tokia eduki dezan, dagokion tokia eduki dezan mundu honetan. Orduan, kaiera bat, prozesu baten bitartez martxan jartzen da eta euskarara ekarri egiten da, baina ibilbidea adostua izan behar du. Bestela ez du funtzionatzen. Horrekin bide ematen duzu hurrengo galderarako, izan ere elkarren arteko osagarritasunaren inguruan galdetu behar genizuen, baina horrez gain bebai, jakin nahi dugu zuen ustez eta zuen esperientziaz zeintzuk dira oin arte detektatu dituzuen gabeziak edo hutsuneak. Bai. Zuen ekimenetan, zuen ekimenen poderioz azaleratzen diren hutsuneak bebai izan daitezke. Nahi dozuena. Oin ja, libre. Guk argi daukagu,
guk argi daukagu korrikak ez duela salbatuko euskara. Bai, zen nahi dut, korrika ekimen importantea da, baina korrika bakarrik ezin du ezer egin. Zen nahi dut, guk hor gabeziak eta utzuneak geurean oso argiak dira. Gure biztanlegoaren ehuneko handi batek ez daki euskaraz. Beraz, gabezi horretatik abiatzen baldin bagara, badako oraindik lana egiteko, aekan, korrikan, euskaraldian eta bestelako ekimen askotan eta askotan. Bai, bilatu behar duguna da, ekimen guztien arteko osagarritasuna. Korrikak momentu batean pizten du euskararen alde atsegina, esan dezagun, aldarrikapena da, korrikak lurraldetasunaren ikuspegitik Euskal Herri osoa, Euskalaren herrialde osoa hartzen du, eta utziko ditu hor bere aletxoak eta utziko ditu bere zipristinak. Ezin dugu ahaztu korrikaren atzean ere aeka dagoela, eta aekak euskalduntze alfabetatzea euskalduntzea duela helburu, beraz saiatzen da ahalik eta jende gehien euskarara hurbiltzen, euskalduntzen, eta horretan jarraitu behar du, oraindik ere badagoelako jende asko horretara heltzen ez dela. Bestelako ekimenak, berbalagunak, edo euskaraldia, edo olakoek, bilatu behar dutena da, beste puntutze bat, danak dira osagarriak, inorez dago soberan honetan. Batzuk betetzen dugu funtzio bat momentu jakin batean, korrikak 2 urterik behin funtzio bat betetzen du, aekak funtzio bat betetzen du urterik urte egunero, eta euskaraldiak ere bete beharko du bere funtzioa egunerik egun, urterik urte, aktibazioaren inguruan, eta agobiziak eta belarri prestak gero eta gehiago izan daitezen, eta aldala bebai, belarri prestak gero eta gutxiago izan daitezen, eta agobiziak az daitezen. Korrikak ez du euskara salbatuko, baina euskaraldiak ere ez. Eta protokoloak ere ez. Hori azteko, ez? Eta igual importantea da, eta ez dut hori ahulgune bezala esaten, baina, diskurso asko behar ditugu bezala, ekimen eta planteamendu asko behar ditugu, estrategia asko, eta euskaraldia ere eremu zehatz batean eragiteko abiatu da, euskaraldia, baina, aktibazio ekimenak abiatu direnak herrietan, eta eremu zehatz horretan eragiten duen bitartean beharko dira bestelako ekimen eta estrategiak. Ahulgunea edo, erronka, esango dut, ahulgunearen ordez, izan daiteke nola aktibatu euskara ulertzen duten eta dakiten hoiek egunerokoan oso gutxi edo bat ere erabiltzen ez dutenak. Asko dira, eremu batzuetan gehiago besteetan baino, gazteak dira asko eta asko, lehen hitz egin da pizkat horri buruz, eta behar bada erronka daukagu hoiengana heldu eta hoiek aktibatzen beraiengana helduko den diskurso batekin. Ez dakigu klabea zein dan, ari gara lanean eta moduak bilatzen, baina aurre ikusten dut. Behar bada, sare hori, euskara saritzeko eremu hori handitzeko nola heldu hoiengana. Eta ez dakigu diskursoa zein dan, baina iruditzen zait elkarlanetik heldu gaitezkela horra, eta orain arteko aktibazio ekimenetan ere ikusi da. Gizarte eragileok gaitasuna daukagu pertsona batzuen gana heltzeko, erakunde publikoek gaitasuna daukate beste pertsona batzuen gana heltzeko, eta baliabideak batzea iruditzen zait behintzat beste urrats bat emateko aukera bat. Eta osagarritasuna, lehen batzuk aipatu duzu leloa, eta horrekin etorri zait, euskaraldia ere bat zu eta ni, ez, bi pertsonaen arteko erabaki bat dela eta ariketa bat dela, eta korrikak ekartzen dituen diskursoak azken urteetan oso lotuta ikusten ditut orain euskaraldian zabaltzen direnekin, eta badauka gaitasun hori, ez, hori sortzeko. Ahulgunea bere baitan ere eduki dezake, hau da, zuk planteatzen duzunean kontzientzia hartze baten bilazoa zela eskubideen ikuspegitik bururaino, behartzen zaitu honek bururaino eramatea zure bidea, zuk ezin duzu esan eskubidea daukat erdiraino, eskubidea baldin badaukat eta onartzen badu, eta nire eskubidea dela bururaino eraman behar du, eta horrek ondorio batzuk ekartzen ditu, ez?
eta bereziki kokatu egiten zaitu zure alde batetik pertsonalki zure kontzientziarekin aurrera jarraitzeko edo atzera jarraitzeko, baina gizartean ere kokatu egiten zaitu toki batean, ez? Orduan, uste dut, pauso hori gaur egun daukagun mundu non konsumoa, dibertsioa eta badago ez dagoen elementu sendo bat lot gaitezkena, oda gizartea likidoa aipatzen da, eta nik uste dut zailtasuna badaudela estrukturalak gizartea berak ere ez du balore horiek lehenengo lerroan jartzen, ez? Lehenengo lerroan da erakarpena, sedukzioa, ongizate, konsumoan oinarritutako ongizate bat, eta demokrazia edo askatasuna bezalako terminoak nahiko zaharkituak bezala ikusten dira, ez badira parametro konsumista baten kokatzen. Esango nuke, ez? Bizka bat muturrera eramateagatik. Osagarritasuna dena da beharrezkoa gauden egoera honetan, eta uste dut gaur goizean aipatu duenekok mintzalasairi esker aekara joan dira jende batzuk, ez? Esan nahi dut, zunundik sartzen zaren euskarara bide asko egon daitezke, jaio zaitezke euskaldun, baina bihurtu zaitezke euskaldun eta zure eskubideen kontzientzia dun 40 urterekin mintzalasai baten parte hartu duzulako, ez? Eta uste dut guzti horiek direla bideak momentu batean herri honetan daukagun erronka handi honi erantzuteko, hau da Euskal Herrian euskara modu normalizatuan ere egoteko. Norbanakoaz hitz egin dozue desente, eta goizean ere aipatu izan da adibidez diskurtsoa eta praktikaren aldeko arteko aldea, lehia. Diskurtsoa barneratua izan, baina gero euskararen aldeko diskurtsoa barneratua izan, euskara duna izatea, baina gero praktikan agian kostatzea, edo egoera batzutan, zeinetan erderaz hitz egiten duen pertsona bat aurrean daukagunean, zelan jotzen dugun, jo dezakegun batzutan beste hizkuntzara, ez? Erdarara. Horren inguruan, galdetu nahi genizuen, ea zuen ustez zein den diskurtsoa eta praktikaren arteko aldea. Hau da, zelan heldu norbanako horietara hizkuntza aldaketa horiek ez emateko edo eurena mantentzeko. Libre, orain ere. Vale. Eta zuetako norbaitek ere parte hartu nahi baldin badu momenturen batean, libre baita ere. Bueno, diskurtsoa eta praktikaren arteko aldea koherentzian egon daiteke, ez? Ez bakarrik koherentzian, baina hortan, bai, norberaren autua ere izan daiteke hori. Beste bada, ditugun aurre iritziak eta aurre ikuste ditugun zailtasun guzti horiek ere hor daude, eta esan duzu pertsona bat aurrean daukagunean beste hizkuntza batera pasatzen garela askotan. Orain arte eta hau bizi aipatuko dut, baina badakizu zer den, baina hau biziok euskara hitz egiten genuen, parean genuena hau bizia zenean bakarrik, ez? Parean genuenak euskaraz, daukagunak euskaraz erantzuten digunean, euskaraz jakinda ere gaztelerara pasatzen denean, askotan gaztelerara pasatzen gara gu ere, hori da nolabait sozialki onartuta dagoena, eta biek egiten ez badugu, batek ere ez du egiten. Hor aktibazio dinamikekin eta badago aukera horri buelta bat emateko. Talde babes baten aritzea ere izan daiteke horretarako gako bat. Norberak arrakalak bakarrik apurtu ordez, beste batzuekin elkarrekin egin eta adostuta, ez arain extraterrestrea, ez? Behar bada. Nik uste dut, hor dagoena hori zedala, ez? Praktikatik edo diskurtzotik praktikara dagoen saltoa edo dagoen abismoa, ez? Karo, segurenik diskurtzoekin jende gehiena ados egongo da. Gero kontua da, zelan buelta eman horri eta diskurtzoak koherentziatik, arratek aipatu dauen moduan, praktikara zelan eroan.
baina bizigaren herrietan, esan nahi dut ni herri erdaldun batetik nator, non jende asko euskaldun duden azkenen urtetan, baina jendeari falta zaio urrats hori emate euskaraz mintzatzea, euskaraz aritzea kalean, normaltasun osoz, ikusten dituzulako pertsona bi euskaldunak direna, baina gazteleraz, ohiturak, koherentzia, salto hori ematea, lotza, egoera soziolinguistikoa zure inguruan dagoena, badaude faktore asko kontutan eduki behar ditugunak. Eta faktore horietan eragin behar dugu, jendea sasatu, baina gero ingurunean zer daukagun ere ondo aztertu eta hor ere aldaketa ematen saiatu. Barkatu, niri lehen aztu zait eta hori ere egia da, koherentziaz gain zailtasunak ere badaudela euskaraz egiteko, euskaldun berrien edo praktika gutxi daukaten horien kasuan eta hori ere badago. Ez dakit ondo erantzungo dudan, ez dut zure aldera oso ondo ulertu, baina azkenean nola kudeatu, ez, egoera kontraesankorrak edo gure ikuspegiarekin topo egiten dutenean edo. Nik uste dut tolerantzia badela balore bat garatu behar duguna, baina argi eukita ezin duela, bestearekiko toleranteak izateak eta baina horrek ezin du suposatu zure eskubide baten urraketa. Hau da, esan nahi dut, zuk egingo duzu, praktika bat eramango duzu, eta ez duzu lortuko, baina uste dut bestearengan eragin behar duzula kontzientzia hartze baten bidean, eta hori soilik egin dezakezu inkluituz gertatzen dena, ez? Zure garatuz gertatzen dena. Nik personalki esango nuke, nik balore handia ematen diot komunikatzeko gaitasunari. Eta zuk aurrean daukasunak ez badu euskara ulertzen, baina zuk nahi baldin baduzu zure gana ekarri, ez duzu lortuko euskaraz egiten badiozu. Baina lortu dezakezu, inkluitu egiten baldin baduzu, zu bizi duzun horretan. Baina hori luzea den bide bat izan daiteke, ez? Iruditzen zait, mintzala saien eneko goizean esplikatu duena eta nola lortzen den erdaldunak proiektu horretan egotea, baina dagokien tokian, egotea, baina ez dira azkenean intolerantzia bat sufritzen ari edo bazterkeria bat sufritzen ari, hori lortzea, praktika bizipenek erakutsi dezaketen zerbait da, ez? Eta inkluitzea realitate hori. Eta ez baztertzea, baizik, eta onartzea hori dagoela, eta ez dakit, uste dut hortik jo behar duela printzipioz. Inkluitze hortan, proiektuak aurrera ateratzeko askotariko indarrak batu edo bildu behar izaten dira, eta horietan batzuetan instituzioarekin elkarlanean aritzea ere, elkarlan hori ere suertatzen da. Zuen ustez, zeintzuk izan daitezke momentu horretan elkarlan horietatik sortu daitezkeen arriskuak alde batetik eta beste alde batetik aukerak? Ez dut uste beti elkarlanean, esan edut, gizarte eragileek eta erakunde publikoek funtzio zehatzak dituzte, bakoitzak bereak, eta horrek ez dute beti elkarlanean aritu behar beraien funtzioak betetzeko. Baina iruditzen zait, kasu askotan batzeko premia badagoela. Eta are gehiago euskararen gaira ekarrita, badakigu datuak zelan dauden, eta zerbait berria egiteko premia dago, orduan esperimentatzeko beharra badaukagu. Horregatik, iruditzen zait, arrisku gehiago daukagu laune honetan, ezer elkarrekin ez eginda, zerbait elkarrekin eginda baino. Horrek ez du esan nahi erraza denik, inertzia batzuk daude, harreman bat sortu da, zaila da harremanai buelta ematea eta bakoitzaren erosotasun edo aukerei buelta ematea. Arriskuak badaudez, iritzi artikuluak kaleratzea tartean, baina onurak ere bai,
elkarlanean, benetako elkarlanean ari bagara behintzat, lehen esandakoa, espazio eremu herritar sare zabalagoaren gana heltzea, baliabide gehiago eukitzea bai batzuek eta bai besteek, baliabideak ez direlako ekonomikoak bakarrik, naiz eta batzutan kostatzen den hori ere ikustea, eta proiektu jakin batzuk elkarrekin egiten baditugu, iruditzen zait urrunago heldu gaitezkela eta horretarako premia badaukagula. Bueno, neupe, apurtzu bat arratek aipatu dauenatik tiratzen ez. Gustut, beti ez dela beharrezko, herri ekimena eta instituzioak elkarrekin aritzea, baina bai da oso importantea, instituzioak eta herri ekimena sintonia berean egotea eta biak norabide berean arraun egitea. Bai, bakoitzak bere aldera egiten baldin badu, azken batean edo txoke egingo dugu edo desbideratuko gara, bai? Orduan nik ustut, importantea dela sintonia minimo bat egotea, gauzak elkarlanean eta beharrezkoak diren gauzak elkarlanean eta elkarrera ginean egitea, gero bakoitzak ere bere bidea markatuko ditu bestelako kontu batzutan, eta nik hori alde honak baino ez dizkiot ikusi nahi. Alde honak baino ez dizkiot ikusi nahi, sintonia baldin badago. Sintoniarik ez badago beti izango da arriskua. Beti izango da arriskua, azkenean talka egongo dalako, edo desbideratuko garelako, baina hori bakoitzak bere bidea egin behar du, lehenera arratek aipatu dau. Bueno, herri ekimen altzan deneko batzutara instituzioa ez dela heltzen eta aldrebez. Orduan, nork bere bidea badauka. Sintonia eta bide berean arroan egiten badugu, gauz asko egin ahal izango ditugu. Bakoitza bere aldera begiratzen badu eta nor bere zilborrari begira, ez dugu ezer egingo. Eta elkarlanean aritzeak, ekimen baten bueltan edo helburu zehatz baten bueltan elkarlanean aritzeak ez du esan nahi eragileak gauza guztitarako elkartzen direnik, hor badago askatasuna lanean jarraitzeko beste esparru batzuetan, eta gu orain ari gara gizarte eragileak, erakunde publikoak eta pila bat ari gara elkarlanean gauza puntual baten, puntuala ez jarraia izateko helburua daukana, baina horrek ez digu kentzen ez gizarte eragileoi kritika egiteko beharra, eta ez erakunde publikoi bere beste esparru batzutan lanean jarraitzeko ardura. Nik gehitzagatik uste dut importantea dela sujeto bakoitzak baditu funtzio batzuk eta funtzio horien baitan kokatu behar da elkarlan aukerak. Azkenean sujetoa ere aitortua izan behar da eta bi aldeetatik eta aitortua den momentuan bere funtzioak ere definituak egon behar dute eta uste dut hori dela prebio bat edo zein elkarlan aurrera eraman alizateko. Baina ezin du suposatu elkarlan horrek beste ardura batzuk edo beste funtzio batzuk alboratzea, ez? Hori esan duzuna pixka bat, gizarte eragileak baditu beste lan batzuk ere egiteko edo erakundeek ere badauzkate bete behar batzuk berez dagozkienak eta horiek bete egin beharko dituzte. Kritikak, hausnarketak, galderak eta ondorioak botatzekunea da, beraz, zerbait oin da zuek hitza hartzeko momentua. Jepa, berriz, pixka bat hitz egiten jardun geha nola edo zertarako euskeran aldeko bultzada hau, ez? Eta ideia asko atea dira, eta nire aportazioa nahiko nuke zarautzen dakaun esperientzian inguruan, oindala gutxi sortu deulako euskeran erabileran aldeko talde bat, eta juntatu geha jende desente kezkatze gaitulako euskeran erabilerak. Orduan horrei buelta emateko hartu ditugu ardatz desberdinak eta hori, aportazio bezala, gure esperientzia zein izan dan, batetik motivazioa asko aipatzen den kontua da, batez ere gaztei dagokionean, urrengo baitopaldiak korrika hartu beharko lituzketen
joerak edo igual izan daitezkela hori, ez? Motivazio hori sortzea euskera erabiltzean aldea. Aipatu dian gauzak dira, baina da, hori, guk konkretuki zertan indeun lana edo komentatu ditugun gauzak. Eta bat hori litzake. Motivazioa, gaztiak, sentitu daitezela gaztiak eta helduak ebai, baina, bueno, etorkizuna gaztian gandao. Motivazioa erabilgarritasunare bai, batez ere Joserrak aipatezun kontuan, hori, anbito desberdinetako izan dadila erabilgarri, maldizio botatzeko euskera, adibidez. Eta zarautzen konkretuki pixkat, gaudek eskatuta turismoan inguruan, udaran etortzen jende guzti horientzat eta kartel guztiak, tabernetan, dana erderaz daudela, ez? Orduan, ez da igual modu bat gauza oso errex batzuk eta esaldi konkretu batzukin bakarrik menu bat eskatzia badakela eta zerbeza bat eskatzia, ez? Bueno, horrelako, erabilgarria baldin balitz, jendiak igual joko lukela hortara. Eta bukatzeko prestigioan kontua, hau ja, Zarauzko hainbat eragile jarrikea elkarlanean eta asko aipatu den kontua izan da, antolatu dian ekitaldiak batez ere udaran erderako joera handia izan dutela eta Euskal Herriko taldeei oihartzun gutxi eman zaiela, ez dakit, prestigioak kenduz bezala. Orduan igual euskera erabiltzen duen taldeei prestigio handiagoa eman beharko litzai okela. Orduan, bueno, hori da gure esperientzitik hartutako ardaz batzuk eta hoxe, aportazio hori nahi nuen. Eta galdera bat ere banekan lehenotik gordeta eta aprobetxatzea eta mikroa ustet aekei dagokionean, bueno, korrikan antolaketei dagokionean entzunda dakaten kontua da baita ere leku askotan aekan korrika antolatzeko igual galdera erretorikoa da eta hortan gelditu behar du eta igual ez ditazierek erantzun behar, baina korrikan antolaketan helburutako bat izateari ez dio utzi behar irabazi ekonomikoak. Alegia igual instituzioen aldetik egon berko luke euskeraz ikasi nahi duen antzat bultzaba handiago bat eta korrika izan da dila bakarrik euskeran indartzegune bat eta ez dirua lortzea. Ojalá. Retorikoa, erantzuna bai. Argi dago, oraindik ere korrika helburu ekonomiko bat duela. Eta helburu ekonomiko bat du, hain zuzen ere, oraindik ere jasotzen ditugun diru laguntzak institutasetik ez direlako nahikoak. Zan nahi dut, EAen egoera nahiko normaldua daukagu, baina oraindik ez da nahikoa, bai? Iparraldean zabaldu dira diru laguntza lerro batzuk, baina Nafarroan egon gara 2013-tik okerrezpanago 2010-tik 2015-era egon gara diru laguntzari gabe. Orduan, ez dugu begiratu behar bakarrik EAE. Begiratu behar dugu iparraldea daukagula, begiratu behar dugu Nafarroa daukagula, azken batean aekan guk korrika egiten dugunean eskatzen dugu dirua, eskatzen dugu elkartasun ekonomikoa. Baina elkartasun ekonomiko hori ere aikidiok egiten dugu, ematen dugu, azken batean ezinezkoa litzatekelako eustea, Nafarroa edo iparraldea, olako bi lurralde horiei irakasleon elkartasunaren barik, korrikak ematen du, baina ematen diguna ez da nahikoa. Ez dakit erantzun dizudan galdera erretorikan eta purtzua gehiago joanaz, baina eta nahiko genuke, antolatzea korrika bat, non helburu ekonomikorik ez dagoen, eta benetan gozatu korrikaz, zego izango ginateke lehenengoak. Ezagokit niri erantzutea, baina... orain, bai. Baina, bueno, igual, maila orokorragotik, ausartuko naiz esaten, aekak jasoko balu lanerako behar duen diru guztia ere erakunde publikoetatik, seguru, lan gehiago egiteko beharra aukiko lukeela. Hau da, asko daukagu egiteko. Eta orduan, gizartetik, eta ez bakarrik gizartetik, korrikatik, pentsatzen dut, bestelako entitateetatik eta ere jasotzen dela diru ekarpena. Poltsa bat jasoal izatea, bestelako lanak egiteko, eta lana hobeto egiteko eta gehiago egiteko, iruditzen zait, ez dela nik begi honez ikusten dut. Egia zan, beti daukagu lan gehiago egiteko, eta zilegitasun erabatekoa dauka egiten duen lan horretarako bai aekak, eta bai beste eragile batzuek, orduan bikoitza jasota ere iruditzen zait bide ona dela lan gehiagotan inbertitu ahal izateko. Bai.
bederatien. Handa bat. Bai, arratsaldeon. Euskaraldia dela eta aipatu da pixkat. Ekimena edo sustapen, egitasmoa, egitasmoa, ekimena, ezberdintasun hori. Aipatu da pixkat izaera eta zer lortu nahi dan, sede taldeak eta beste, eta dauka bigarren hanka bat, oker ez baldin ba naiz, eta 2019an entitateen babes neurrien atala. Ez duzu ustut gauzandirik aipatu horren inguruan, eta niri aipatu zu bestalde eta horrekin batera ariketa praktiko bat izango dela. Irakurri izan dut elkarrizketaren batean elkarrizketa modu ezberdin bat egiten saiatuko garela, ez? Horre Euskadi Irratian eduki dugu adibide bat, ez? Uste dute ezagutzen dugula. Noan ari da eta da, ariketa praktiko desobediente moduan edo iruditu zait momentu igual izan da nere gogoa edo nire ilusioa aipatu duzula, eta nire burura etortzen zait behatokia, burura ere etortzen zait behar bada elebide gutxiago baina. Orduan, ez dakit nire burua jartzen dute egitasmo horren 11 egun horietan, eta ez dakit Espainiako ogasunera noanean, edo ibilgailuen azterketa teknikoa egitera noanean, edo EHUko liburutegira noanean, eta harreran gaztelana egiten diatenean. Ez dakit, guk boteretzeaz hitz egiten dugu alduntzeaz, elkarrizketa modu ezberdin batez, ez dakit, guk helduen euskalduntzean ari garenok, guk ikaslei nolako mezua eman behar diegun, eta bestetik, eta hasierara noa, entitaten babes neurri horren gainean, ez dakit, azalpen luzeagoa edo zehatzagoa nahiko genuke. Albaldin bada, ze bestela ez dauka biankarik jakinda 2019an hauteskunde sasoi batean sartzen garela, eta nire zalantza handia dazkat. Eskerrik asko. Zuri, beste 7 minutu behar ditut. Baina, saietuko naiz laburtzen. Bai, entitateen urratsak, babes neurriak. 2018an hasi nahi dugu urrats horiek probokatzen, ja 11 egun horietarako prest egon daitezen, eta gure helburua da 2019an urrats horiek gehi, 2019an etorri daitezken beste batzuk gehi, aspalditik datozen beste batzuk, bizibilizatzea. Ekimenaren forma zehatzik momentu honetan oraindik ez daukagu, baina bai aurten pisu gehiena edo norbanakoetan, fokoa norbanakoetan jarriko dugun bezala, 2019an entitateetan jarri nahi dugu foko hori. Orain hasiko gara lanketa sakonagoa edo egiten, eta uda hasierarako edo nahiko nuke planteamendua, begiratzen dut, baina bai, maiatzerako. Maiatza bueltarako genuke planteamendu hori, baina bai, provokazio hori aurten hasita egin nahi dugu. Elkarrizketa modu desberdinak, ez? Hor dago alde batetik elkarrizketa elebidunak izateko aukera, nik ez dudalako behar zuk niri euskaraz egitea, nik euskaraz egiteko, ulertzen baldin badidazu, ez dut hori urratz haundia dela norberarentzat, eta motxilatik karga haundiak entzen dugula iruditzen zait, ja nire erabakia dalako nik zer egiten dudan, planteatzen dugu ulertzen duen personarekin, baina ez dut bera nirera ekarri nahi, ni nirera noa eta bera etorriko da edo ez, baina motxila bentsat pisuak entzen dut. Eta bestalde, Peio Jauregik eta esaten dute elkarrezketa elebidunak daudenean oso komplikatua dela berez desoreka horri eustea, eta normalean joera dagoela bitako batera pasatzeko. Eta belarri presten kasuan ikerketan, Lasarteko ikerketan, ikusten zen belarri prest askok euskarara pasatzeko joera auki dutela. Orduan, elkarrezketa elebidun horietan alde batetik motxilak entzen dugu, norberak egin dezan eta gainera arrakala bat sortzen dugu gaur egun gehiegi ulertzen ez den hori egiteko, eta bestetik aukera daukagu elkarrezketa elebidun horietatik elebakarretara pasatzeko, baina orain beti gazteleraz edo erderaz, frantsesez edo egin den bezala euskarara ekartzeko horietako asko.
Desobedientzia, bueno, gizartean errotuta dagoen zerbaiti aurre egitea modu kolektibo batean, bada desobedientzia puntu bat. Eta ez dakit dana erantzun dizudan edo besterik geratu dan. Baina, bueno, antolaketatik ez esaten didate izultzeko. Bueno, eskerrik asko eta txalo beroa jokotzeu, laurei. Eskerrik asko lauroi.